Urtetako aldarrik apena da, baina oraindik ez dute lortu helburua. Leitzan, pediatra euskaldunik gabe, nola moldatzen zarete batez ere umeak txikiak direne? Ba, umeak txikiak dienen nahiko gaizki, gukin behar izaten ditulako itzultzale lanak. Nik akordatzen naiz, nire neiskatoa txikitan, etzun deusu lertzen erderaz, eta horrek, ikmarrezaten ginen da, Itzultzaile itzultza eta berak medikuri ze, ze pasatzen zitzion bat kontatzeko, ba oso gaizki. Hogei urte dara mazuela pediatra euskaldun bat hemen egon dadila eskatzen. Bai, nik gogondakot hogei urte esaten dut, badakitalako, Neroni nio nintzelako, mm -hmm. mia beretzen dela horita e, Nafarroko gobernuko eusasun kontxilarekin bilera batean, mm -hmm. eta handia eskatu genion eskalderako pediatra euskaldu nanegen nola, zehazki eskaira horrekin ez da. Mm -hmm. Masa izan dira e, e, euskeraz egiten pediatrak, baina bego kitu saihelako ez perfilak eskatzen zura. Hori dagoi urte hauetan, bueno, izan du bihurtu euskaldunen bat, baina hoixe ez inorke euskara jaikita askatu diolako, baizik eta kasualitatea ba, euskalduna zalako. Eta Davidek esan digunaren arabera, legez lehitza goizueta Arano eta Aresu herriek osatzen duten eskualdeak pediatra euskalduna izateko eskubidea badu. Erdaldunak badauka eskubidea berak nahi duen ezpuntza egiteko, erdera alegia. Eta euskaldunak ere badauka aitortu zaio legeak aitortzen jaman, gero ezin da gauzatu langi jarraldu matekin. Hori da bat ezta, da, Euskal Dunok badogula eskubide hori eta eskubide hori erabili nahi dugula gainera ezta. Eta gero beste alderdia da, boz, ja kontu praktiko bat ez da, komunikazio kontu bat. Komunikazioa medikukin adierazteko nondozon mine, zer den, bas gauze onarrizkoa da. Dauan dena badak uberdera ez, eh? uh -huh. leheno bezala ez da. Umekin ez da gertatzen hori? Normalen, umekin beti gure soa osea uh -huh. o que... Zunagatik ere ez da arazoa eta itzultzailean anak inbertsatea. Nik uste gai importantea dela, e, noiz medikutara joan txat joaten txanen daula, euskera azkakitea ja, zure medikoa berarekin zuzentzeko. Urasok ari ditu izaten do, itzultzaile lanak egiten, baina ez bueno, egur itzen hori konponbide badenek. Ikusten duzu aukerarik, ja bengo zalako zerbait ba konpontzeko. Iritsi beharko du momentu bat, non ja, logika hau eta pixkatik ikusten delago honek badaukala babes eta arrazoi sendo bat, mm. alegi ba, biharko duen dagokionak, ba hori aldatu barra dagola, legezko aldaketa hori egin, eta hemen goe gora e, konpondu bein eta betiko. Ordura arte, osasunetxera dato zenean gurasoi egokituko zaie, beharrezkoa den kasuetan, bere seme alaben eta pediatraren arteko itzultzaile lanak egitea. Leitzatik aitor perez, Euskal Herria zuzenean.